aurten egingo da lehenengo bizikleta martxa, pensionisten bizikleta martxa, irtengo da Donostiatik eta amaituko da Donostian. Eta Euskal Herriari buruz 13 etapa egingo dituzte, eta ona etorriko dira ekainaren 18an. Laudiora helduko dira gutxi gora bera 12 ordu batean, eta hemen bazkalduko dute, eta gero jarraituko dute Amurrioraino. Han Amurrion lo egingo dute, afaldu, lo, eta hurrengo etapa izango da Gazteira joateko. Eta, bueno, hori publizitate pizka bat egin nahi dugu, eta laguntza eskatzen dugu, hori harrera egiteko, 12:30 hemen, egingo dugu manifa txiki bat haiekin, txirrindulaz, eta oinez, eta hori da azaldu nahi duguna. Helburua propaganda pizka bat egiteko movimentuari indarra pizka bat ematea, eta jendeak jakitea jarritzen dugula, daramagu 4 urte astelenero hori plazetan, eta nahi duguna da pizka bat propaganda egitea eta jende erakartzea.